Vai. Burua joan da umore onenez lata poltsat eta brik ustuen omenez guztiok birziklatzen gara astelenez joan dana berriz bueltan etorriko denez. Aste artean jetxi ezazu papera egunkari zaharrak bilduta atera hartzeko aukera notizi berriekin lengo paper bera. Oskailuko atian etxeko zimendu aste azken amarroi diguna barmendu bizitza ziklo bat da eman eta kendu lurrak emandakoa lurrak irensten du. Egun iluntzetan dena da plastiko zenbat gauz enbasatu bolsata guztiko geruza gainekota bandeja azpiko horrelako horik ez den gehio erosiko. Ostiralak astian bukatu dezala kubo marroiak nahi du oroitzen ezala tapaz kanpora dago platanoa zala txintxilikan azazu esan az bezala. Eta larun batetan dator errefusa orain ulertu bezu sistemaren funtsa zakar horrek ezin du gehiegirik kutsa aste betea eta bolsa ia utxa. Gandea heldu da mamuen beldurrez kubo marroia dago azalta ezurrez
konpostatu ondoren, jantziko da urrez, zubietako zulua, bete deigun lurrez. Asmo batekin ari gera ari, gutxiago sortutan sortzen danaz adi, arnasa eman nahian aire eskasari, airea emateko gure arnasari.